Bai, Julen. Zein zen gure kasako mai, bueno, berria, berria. Hombre, ja pare bat programa. Gure marxa. Bai, bai regixe, kuriosure, komodure, zuhandik urrian az, zuhandik esan txon. Baina, bueno. Begira orain ze estilorekin, hainoa, esan genezaken, adibidez. Gurera dator, Iban García! Ondo! Nizuen onduen beti guztua nao. Beti pozik gainea, baiet, Baina gaur kontan dator, bizitxe zuei errezo guetia. Zebatakin ni plato onta sartzen nahi zen momentotik, zuei bizitxe asko errezte zauztela. Zer ni nao zuen bizitxe. Komplikazio pare bat edo iru sortzen dituzu. Bueno. Zaildu diozu pixka bat zure amari, baina egia da horrekin gu ere neko kontentu gau dela. Bai, baina nizuen bizitxetan hori, behintzet, erreztazune geso da zailtasune baino. Orduen gaur kontan, ekarrizki uste zuen bizitxe, errezo hue ingo ben life hacks batzuk. Life hacks. Ez dana, ez dakit kontura dutzate baino, inglesa ez dezan ezkeo gauzek, asko zerrezo hue die. Life da bizitza. Eta politxo hue die. Zer da hack? Life hack. Life hack da... Hack ez dakit. Dakitera da. Life hack da la... Gaur esplikatu berri guzu, life hack zer den eta hack zer den ez dakit. Baina, Iban, esan zer da hack? Nire ingleseko baia... Iban, iruko erregela aplikatuta. Hamendik... Life hackak erabiltzen badira bizitza errezteko eta life bada bizitza, hack izango da... Truko eo, ez? Hori da. Bueno, nire ingleseko erakasli hau ikusten ega bali ma. Baina, bueno, maik ez dakit, Ba hori, gaur kontan ekarri ditut hainbat life hack zuei bizitxe askoz errezo boiteko. Hemen lehenengo bi life hackak. Nazkaute zaude beti platanue alde berdinetik ezin irikitzikin? Intenta gota ez dezu konsegitzen, lasai! Eman bueltie eta beste aldetik iriki errez. Trak, eta honegin... Zeme alaban bokadilue preparatzeakun beti papel albala eroiz ezatzu eta dana gastatzea? Bala saion ze papel albalan kartoien iskinetan dauden zulokote hauei esker? Etzazu geixo papel albala zure kartoetik ertengo eta alperrik galduko. Barkatu, Azteko eta behin! Noiztik hitz egiten du Iban Garziak Horrelako hau txarekin. Ez geni hon pixkete kasoeketa jo naiz, ez barritik eta ze... Asko hitzeket, ez nahiz isiltzen. Ze gaixotu zinen laruma gauean? Bueno, baina hori beste kontu bat da. Hamendik horre orduan badak uste. Platano bat irikitzeko orduan, beti ibiltzeka ezin irikite alde batetik. Buelti eman ezkeo bestaletik errez. Esan biarrak aio lente jereak beti holantzen zabaltzen abela. Abai, Zergatik! Hori gizakiak ikasi zion eta hau ez da broma tximuari. Tximuek irekitzen dituzte platanoak azpiko alde hortatik. Bai. Ikusi tximuek zer egiten duten eta ikasi tximuek. Aurrena pegatinak endu. Claro. Eta gero, ireki. Eta zemat aliz papel albala ateatzeak da dana eroi. Tak, dana luzetu, ba. Tak, sartu barroa eta ez da eroitzen. Nik konbentzitu barek ez daukazu, nila sentitzen du nire bizitza pixkanaga errazen ari dela. Baina, zekarri ez beste truko bat, hau jada truko danetan trukona. Zer ni nire biziontan, ba, bueno, niki asko ez dik doblau. Ni nire kuartuen nire filosofia da biziotzen kontakue hartu nik ise, sartu kajoi batea eta kajoi aitxe. Inprau izan. Doblau gabe. Baina gaur nik isi dut, niki bat, kamiseta bat, nola doblatzean ondo. Zure bizio zuen ez dezu lortu kamiseta bat ondo doblatzen aiz eta 50 limiten dau? Balazai, egin raia imaginarizoa nik isen erdixen eta goitik bera beste bat, bisek elkartzeien tokixen hartu, bestaletik goitik hartu, bera emango deu, eta eskua barrotik kanpo atea, eta tatxan, errez, nik ise doblaute dago. Berri zabote guziko deu, hartu erditik, goitik, bera eman, behien eutxi, barroko eskua atea kanpoa, eta listo, kalisto, trit. Eskerrik asko zuen bizitxek arregla. Aitzaki ari garen, John. Da sekulako trukoa. Baina egin behar da ikasi. Karo, nik ikasi dut. Nik hau ia ikasi dut. Bideo batean ikusita, bai, idea bat egin dezakezu, baina begira. Nik hemen atzean badaukat kamiseta. Hauxe kasualidadia. Hauxe kasualidadia. Iban García, hemen jarriko dugu maigainan kamiseta.
Goraka begira? Bai, goraka begira. Basapiztia. Basapiztia. Lehenik eta behin inberdeun pausu eda. Bai. Kamiseta hau, imaginari xoki, erditik enola doblau. Vale, imagina, o sea, ez dugu doblatuko, baina imaginatu egingo dugu erdiko marra. Vale, hemen dauka. Trat. Gero beste raia bat, amendik, hola. Jode, raia asko, vale, imaginatu hori ere, vale, bai, bai. O sea, hola eta hola. Orduan, bi raia imaginari xoxe kruzatzeke puntu bat. Hemen. Hemen. Vale, ba, eutxi hortik esku batekin. Bai, hemen bat. Beste eskue, amen jarri. Hemen. Bai, baina alrebez, esku honekin hau. Horrela ondo? Vale, eta oin, goiko parte hau, eman bera. Bera, bera, bera. Bera, bera. Ez, izki honetan. Bera. Hortxe, eutxi. Bai. Jaso. Bueno, bueno, a ver. Bai, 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 bai. Tak, tak, trat. Bueno. Stop, pa. A ver, a ver. Basapiztia. A ver, nik obi ondok ikusi dugu. Oina, antxoenak ondoengo. Zuek ikusteko etxien, nola ikan ondo. Julen, pixkat burruño, Pixkat burruñito. Barkatu, barkatu, barkatu. Guk ikusi dugu Iban Garziaren bideoa. Iban Garziak bideoan ze ondo doblatzen den. Zondo, duzu lehen da bizikoan doblatu zuela horren ondo. Ez. Ja, gehiago. Bai, egia da, baina burruñito. Marra bat, hemen erdian. Beste bat hemen. Hemen, ez hemen. Hori da, hori da. Horrela, ona. Hori da, oin eskua batea kanpoa. Bai. Eta, estirau. Asko zobeto, asko zobeto, Clara, yes! Desastre, desastre. Antxore, gote nago! Ez da posible. Desastre, nik inberaldet. A ver, hau olantzen. Hola. Hau amendixek. Gutxo gora bera. Bai. Beste agora. Hau olantzen, hau amendik. Vale, eman bera. Bera. Bera, ez? Bai. No arte, on arte. Eta bera eskubia. Eta on. Atera. Pam, pam. Vuelta. Aizute. Zende, esan ez dut. Nik doblatu gondun. Azkenean horretona. Begira, ez, hemen ari da izkenan. Txotxo, Iban, barkatu. Ez hemen ari da izkenan. Aizute, erridikulu dela. A ver, torri ona. A ver, zurine. Marrak, eh? Marrak dundia. Bat eta bi. Bai. Beste aldera, beste aldera. Eskubia hemen, eta ezkerra goran, hori da. Oso errexa da. Bera. Oso errexa da. Oso errexa da. Bueno, baina, a ver. Hau da, bizi guztitiko lehiten da. Sartu nahi eran eta ikusi berriro Iban Garziak grabatu duen bideoa eta taka, behin berriro, alako batean, zuek ere, txalo. Hombre, txalo, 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 txalo. Da listo, da kitxo, da kitxo, kitxo, kitxo. Hori, eta platanoa, azpiko aldetik zabaltzen bali maduzue, zuen bizitza askoz ere erresagoa izango da. Iban Garzia! Eskerrik asko! Zuri! Zuri!